Ai ama, ez dut ezer ulertzen. Bat, 89 neurtzeu, eta txikia deitzen diote. Txikia ez izenez, zeratik anik hemen ez dut ezer txikia ikusten. Bueno, gelditu zaitezte hor, oantxe argituko deu, zein dan txikia, eta ikusiko zue, gauza askoz gehiago, txukun egin goitugu. Hortxe geldigu. Kaixo lagunak eta Julen Alberdi txikilla laugarrena. Zer modu, ongi etorri. Txikilla, txikilla ez, eizi. Etzekiat, zeman neurtzen dek? Bala, otamar. Bala, otamar. Eta txikilla nondik atea die? Bueno, familiko gaitzizena ez. Eta, bueno, horretxegin hasi gitxean, eta... Eta horrei heldu bertako, ez da? Bai, horrein segi. Txikilla izenez, baina hundilla izatez, alaek. Bueno, zukalde zemuz moldatzea iz? Bueno, gozei ezpasatzeko lain moldatzea jo, así que bueno. Gutxi estek elagaten. Pixka bai. Orduan zuze prestatzen dek? Zer dek ire, eta erreginen bat eukiko, etzekit zer prestatzen dek? Bueno, ez danetik, ez? Danetik emote bai, nik ustea, bueno, jane danetik jet, eta orduan prepaure danetik. Baina pastako, gixauago, arroza zeatetze zeiko beto. Bueno, arroza daula. Arroza zaliaiz. Bueno, gaur ingo jaunaik batzu isopa. Batzu isopa gustatzen altzaik. Bai. Batzu isopa ingo jo, gero arrautza botako zio, eta gero ingo izkio bakalau kauzera batzuk. Eta aldi berian, txikilla laugarrenan ibilbidea ezautu, aizkora munduan ibili, eta ondo pasa. Adi lagunak, saio, bikaina atorreta. Bueno, launak eta Julen, garatuko jat pausuz pausu nondik noa ebliko gaituken, bale? Bueno, azteko eta ben, batzu isopa ehar bat ditiko, batzu ja lepo gota bertiko, bale? Batzu ja fundamentuakin. Ez dakit baratzuri osua gotako dio, ni normalian batzu isopa itetenien etxian lauentzako, buru guztia gotatzeo, baina buru hau galantaek, Igual 8 amarralekin nahikoa. Ingo deuna da, ondo garbitu, laukitxotanin, prejitu, eta ben, prejituta da honian, botako jau pipermina pixkat, ogila txikituta, kasu hontan sopakua, eta gero, sopako horrei, buelta batzuk emango izio ogilan, piperrautzakin batea, eta txorizeruan pulpakin, oitena rehogatuko jau, eta gero ja bai, botako jau tomatia, pixkat, eta salda. Egosten utziko deu, 21 minutu, eta listo eukiko deu. Gero zeingo deu, bertan arrautza pare bat eskaldatu, eta hori izango gaurko plater printzipala. Eta esan deun bezala, ingo ditugu bakalau kauzera batzuk lagungarri bezala. Ingo deuna da, patata zuritu, eta egozi, baitare, beste alde batetik, hau dia bakalau tripakilak. Ez di eskokotxak, ez burua, baizik eta tripakik deitzen zaio. Eta hau ingo deuna da, egozi, hola gelatinoso jartzen dira, gero ingo dituguna da, behin epelduta daudenean, labanakin ondo moztu, eta ingo deuna da, bai patata, bai bakailau tripakik, gazta raiatua bota, arrautza, eta hemen dakau artoirina. Zergatikan, artoini hori botako dio, testura txukun bat bilakatu arte bolatxo ehar batzukin, eta prejitzeko. Prejituko ditugu, eta lagungarri jarriko ditugu albuan. Eta hoxe izango gaurko errezeta, bale? Venga, ni hasiko nauk, batzu jakin, eta hi patatakin. Zer dut zaik, ondo? Zondo. Venga, ezin hobe. Bueno, hemen ura botako eit, urez beteko jatau, labanakin o zuri gailuakin? Inakena. Bueno, zuri gailuakin errezo. Venga, barbendaka zuri gailua. Bai, errexo eta berma gutxi jo, ezta? Bai. Ondo. Bueno, ura berotzen jarriko eit, ire patatantzako, eta nik hemen olio pixka gota, eta berotzen jarriko judana. Bueno, zemuz kondek udara? Bueno, ondo. Guztua, ezta? Hemen eukin nuan, Bixentekin hor... Bai. Nahiko borroka, bai. Nahiko borroka. Kontatu pixkat, zei izan zan, ze lehiak eta izan zan, eta ze gertatu zan? Bueno, urtero ezela, urri o abuztun amagostien, urrezko joka ginean, ez? Eta hoxe, urteko txapeketa garrantzitsunetako bat zangoen nik edala. Eta mai altu nego aizkolarik eta bertan juntatzea ju, ez? Eta orduan, antxe zaiago itxean aziratik fuerte erten eta aurri hartzen, baina, Ikerrek oso fuerte erten zian eta bigarren postu din, gero itxean. Eta nola gertatu ban, bila fuerte hasi,
ia aurretik junitzen dago harrapatu intzinan, o ezin izan nuen bere abiadura hori jarraitu, o ze gertatu ban hor? Ba, ez, beak oso... Enborra txarra tokatu zitzaizun, o ze tokatu ban, gor batzuk ez kuta gutxi nahizkit, Txar batzuk moztu itxe, baina, pentsatzea beak alasi izango zitula, ez? Lotik eta nahiko ondo berdintute zeula esango nika, eta boxe, aziratik beak oso fuerte ertentzian, nire zaizan unitxean, eta hoxe ez, minutu bateko aldi gola eman zian, aurretik, opiske gitxu hori ez, tarte zenti irigizian, eta bukaera aldea, gerturatzen, beake, hoxe, nik uste ritmo oso altu nertentzula ez, igual altu gitana, esan honika. Eta pixket harrapatzen nahi ditzen, baina zuan nahiko den bauki, beste bi enborraukiko baituan, rapa. Neure egizezan nahiko justu nitxikoan ez, baina, bueno, hor tartia azkeni, minututik bera genula bukaenean ez, eta buka gure uste baino goto inean, baina, bueno, nik uste lana azkeni amalaukan erdiko guan, eta azierazietik genetxekin lan hori zala, eta ezin izan genean ez. Urrezko aizkora, zein behar da urrezko aizkoran finalea iristeko? Bueno, alde hortatik urte oso maila hon bat eman, ez? Eta gero kriterio bezala hitze lurraldeko honetako izetia. Vale. Eta aurreko urtin Gipuzko bigarren einean, eta urten aurrenengo, eta bueno, alde hortatik txartela lortu ginean, ez? Urrezko kopako finaleako. Ezin dekela apuntatu, ranking bat inbiardek eta txartela lortu inbiardek, ez da? Bueno, beste txapeketa batzutan da, atzeotik eta ziezko da, aukera izetek ez, finalea sartzeko, baina alde hortatik aurrezko kopako, aurreko urtien da, emaitza jakin batzuk eta emaitza on batzuk lortu berdituk ez. Ona. Eta bestela, horretaz gain, basekiate dukute zatela udaran esibizioak eta txapelketa gehiago ere bai indituzue, o nola ibilizate? Bai, egin ezan, herriko festatan da, beti izate lana ez, holakotan, herriko festatan eta auzotan eta hola, erakustaldiak eta esibizioak eta hola, eta nik uste, lan pixket eta izen deula urten eta guztua hilia jo, ez? Ondo. Hori ondo ziok, ez da? Zeatik anazkenien. Bueno, izea izket jo, txapelketetakua osibizioetan ondo pasatzen deko, zer egin plaza gizon naiz, guztai zein lehiak eta, ez da? Ondo pasau, esibizioetan ondo na, ez? Txapelketan presio gabe, no? Bai, presio pixkate bai, eta sufrible baina, bueno, gero baita ere emaitzak eta ikusita eguna txapelketak arraitu, ez? Ondo atertzen behar txapelketa hobia. Baina ez behar ondo atertzen bestia hobia, ez da? Buruko min pixkete ematei, baina, aurre inberrezitek eta... Ondo. Bueno, hori guain, bixi uretatik pasakoit, bai? Eta bixi egosteko, ingo ekena guain lauki txikitan ingo jau. Bai, oso ondo, hori errazkara. Hau ingo lauki txikitan eta ureta sartuko jau egostea. Bueno, eta emaitza horrekin kontentu o pixka aterdizka, ose? Bai, bueno, orokorrin betu ezkeo da urte osoko, emaitza eta betu ezkeo, bigarren ekie, nik usteat emaitza ona ala ez, baina, bueno, kontun hartute txapeketa jabein puntu batetik aurrea hor baduela irulau, irabaztea jute ala. Irazi nahi, ez, baina, bueno, bigarren egin eta kontun hartute aurretik jende gutxi utzi dula atzeti baino, eta bixente bezalako ondi bat gehatu dela aurrian, lasaio, ez da? Ondo. Hau, gutxura ez, neurri hontan, lodiera hontan, da gero gutxura lodiera bai. Eta, bueno, esan deun bezala, horretaz gain ibilia ize erakustaldi egiten, eta zer erakustaldi, esan dek herrian ibilia izela, etzekin nun gehiago ibilia izen, zer erakustaldi mota gustatzen eski gehiago. Enborre erraldoiekuak, txikiak, askarrak... Bueno, erakustaldiak eta danetik jau, ez? Bai, enborra honditan, baita ere etzandako enborrak, zutik hau eta ere bai. Nei zutik hau pertsonalki gustatzen iztek, ez? Eta lan politiek eta... Gematik gaina zuaitza mozten nahi izela, ez da? Bai, politiek eta guztua biltzea juk. Eta gero baita ere bikoteka o banaka hola, ez? Eta, bueno, nei hola geintxu, igual banaka esango nik, ez? Aurrotik igual zutik hau matu hola moztu eta banaka guen. Bikain. Bueno, eta basegia, eta galdetu ingo jak, gaur egun puri-purian zeudek pentlatoiak, duatroiak, biatroiak eta historia hauek. Horietako batzutare aurkezteko premia nabil, o aizkoak imagarri segetu berdek?
Bueno, lan politia ju, ez? Baina ni zaunik aizkoran aurrenengo maila hortan da ibiltzeko, aizkoran bakarrik zaieutare nahiko landala, ez? Ja, ulertzei, bai. Aizkoran puri-puri jan egon da hor gorenian, ezin egasi harri jamoitzen, da gero txingetan, da ez dakizet, azkenian mareatu, no? Bai, horiek, ez? Eta gero igual aizkorako maila horire pixket kondenau, o jetxi, o inleikela, ez? Eta bueno, ez gatxabek hainbesteko margenakin hori permititze hori, ez? Ondo. Bueno, eta gero, ire puntu fuertia. Zein dek ire puntu fuertia? Erresistentzia, abiadura, indarra, danetik pixka berri izatea horta? Bai, ez? Azkenin danan oreka bat bilatzi den ikuste dela ona, ez? Eta bueno, kontun hartute azken aldi honetan, joeri daukeula, betitik gala izenek, ez? Baina azken aldi hor gaude aurrin gabitzen, hiru lau nahiko fuerte ertetze gala, esan honik zieran fuerte ertetze hortan, ez? Momentuz nahiko ondo moldatze gala, eta garrantzitsu gala, ez? Eta garrantzitsuak aurrenen golpe hori eman azkar, gero bestia mingainatea eta juteko, igual? Bai, zergatik, igual beste truko lasai hasita gero egurrian jarraitu? Bai, gero hor pasatzen lasai hasita gero aurri hartzeko besti margen handitxo baldin mauko, eta buru elanin aztek, eta... Bio behan du, ja. Bai, aldala behintzet norbeak endu bestiei, eta besti lehenu beratzen baldin maie, baino... Hori beti hobeto, bai. Alda neurri jano izate, gero hori eze folian da bezala, galtzen hastia ondo, gero espabila bete, nina joit irabazten hasi, eta gero abese gertatzean, ez da? Oie bota horia. Bai, ureta bota, bai, hola banakin, o bestela nebek, betuzak. Ba, labanakin bestela. Honekin bestela. Bueno, labanakin moldatuko gaiz? Bai. Venga, oso ondo. Horrutzeko ja nahi bai. Bale, hemen txeunaek, batzuak guztare zait ondo gorritzia, Ondo gorritu, oliduak gain batzu izapore harra hartzeko, eta behin gorritu dianian ondo, ordu botako jo gailuntzeko osagaiak, Bale, ipatatakin eharkia jaiz, bale, eta inberritenaek bakailu ere egosten jarri. Bakailua egosten jartzeko, ingoit kasuela ontan jarri, eta goziko ditugu tripaki horietako 3 olau pusketa, nahiko izango dira, Gauza goxua dira egia esan. Ez dia asko ikusten, bak ikusita lehon sekula, bakailu tripaki. Ez. Hori askotan ibiltzea, pilpilak iteko, eta historik iteko, eta gero errezetan barrun gelatina sartzeko, eta gauza eharraek. Bale, ingo diguna bat, 2, honire berua eman, eta honean sartuko ditugu 3 olako egostea. Hotzetikan sartuko ditugu, ez da okuidukan. Iregiten astean nian, 15 minutuan listo dazkau. Bale, ni usteat oi, hau, eta beste honekin, soberan. Horrelaxe. Patatak jarri izkio, batzu jare bai, eta ingo jaunaek erreportai bat ikustea jungo gaituk bitartan, bale? Zehazki jungo gaituk sakona etxaldea, eta bertan eakutzi gue baratzuria nola hasten duten. Guazen ikustea. Haupa, Joseba, egunon, Mikel Garatondi naiz, sakona etxaldekoa, Azpeitikoa. Gu berez batzerria handakau, Azpeitin, ardiak eta, negutegi batzuk ere bai, baina orain baratzak gehiena dakau iraetan, zestoan, hemen Amilubi batzerria. Eta gaur erakutziko izuet, baratzuria nola egiten dugu. Normalian, jendia pentsatuko du, azken finean, baratzuria ekoiztia erreza dela, ez? Baina ez da erreza. Erreza da, Naparruan, Errioxan, horietan bai, leku lehorra dialako, baina hemen dakau ezetasuna handia. Eta, klaro, ezetasun hori baratzu jantzat oso zaila egiten du, ez? Normalia jente gehiena baratzurik ez du egiten hemen, ez? Orduan, baratzuri egiteko zein berdan, garaiak errespetatu berdia, normalian baratzuri egiten da urri azaroan, eta baita ere iten da baratzuri freskotako, abendu, urtarrila, otsaila, martxuan, ez? Baina ezberdina dira. Hau berez da baratzuri zuria, Normali egoten dira baratzuri zuria eta gero bestia arrozak eta izaten dira, ez? Normalian, lehen komentau dut, hemen ezetasunatik baratzuri ez da ondo izaten. Harrapatzen du ongo bat, da roia, esate zaiona, gornila, ez? Eta egiten da, normalian, bertan ipintzezu alia eta handi pixkateago dezendu egiten da, ez? Hone dakan hona da, gaitzik ez du harrapatzen. Hau, egoten da, esate zuet,
udaberri guztia porruak ematen du, tendia sano, egitzen du problema bat, ez, egiten du lorata bezala egiten du. Ateatzen du, ez, azken fina alago kimu bat, eta hori kendu inmerzaio. Bestela lorata juten da eta batzuk iztu ematen. Baina hortik aparte, ustezu, da, baratzuri ale handikua, ez, ale handikua, ustezu, ze baratzuri ale. Batzuek esaten du, pixka, bestia baino pixka, makalaua dala, ez, ez dala hain bizila, hain fuertea, segurazki ala izango, ez. Baina, baratzuria da, azken finean, eta importantiena, oso ondo ematen du hemen, oso ondo ematen du. Ikustezue, baratzuri batek, kasu honetan lau leka eska, ez, lau ale, ez, batzutan boste dukitu, bestien zei, orduan, inberdana da, konsumurako, ez, zerbait gorde, eta beste batzu inberdia azitarako gorde. Hauek, esan da bezala, azaroan landatuko ditu, eta normalia egiten deuna da, pixka lurrian aldala zea batein, hola tontortxoa bezala, eta tontorrotan landatu. Tiponta, juten da, ikusten. Eta hori da sistema. Eta esatizuet, bariade honek aguantatzen du, beste batzuek ez, beste gehienak ez. Bueno, Joseba, ni amengatzen naiz nire baratzuri zortakin, eta jendiari animatu konsumitzera. Badakizue hemen ezaera zarra da, 7 gaitzen kontrakua dela baratzuria. Eta zerbaiteatikan Egiptoarrek bere langileei egunero baratzi ale bat emate zien jateko goizetan. Ona, Mikel, ze batzu itxukunak, Egia zan gure aldian, horiek lau bostalekuak, baino ale harrakin, esan desun bezala, igual kanpoko igual pixka bixiagoak dira, baino guk hemen baserrin aita jarri izan du baratzuiak eta galantak ateatzen dira egia zan, Hoi bai, besan duen bezala, kanpokoakola pixkat lehorro dian lekukua pixka sustantzi gehiokin, baina hemengoak galantak eta onak eta iriak txukun-txukunak, nola kasun hori dena. Horrela zaitu, gudanok elikatzeko, bezarka da handi bat. Bueno, gurean jarraituko dugu. Hemen txe, patata martxan dazkaun, hauek egosi dia hemen 10 minutu, eta ingo ditutena da atea. Pixkate peltzeko, gero moztu ahal izateko. Ingo deuna da. Hartu, sardezka bat, eta hemendik atea. Eta ja utziko ditugu, betu nola aldatu dian kolorez, betu gelatinotxo geratu dia, 10 minututxo egon dia hemen, Usaitu bakailu zai agarra sekakonek, Egarra, bale. Utziko dugu pixkat epeltzen, gero errexo moztu alizateko. Eta guain ningo ekenadek, betuzak, emango jatnik, raiadore hau, gazta horreik enduko jok azala, eta behin azala kenduta dakakenian, honea raiatuko dena, bale? Kendu joko hola eta azala aldetikan emate jo, eta gero azalakin eskuan gailituko, bale? Bale, hemen batzuiak ebai, behitu ja, hemen egon dia zubasuan, sustantzia harra hartu du esan dizuten bezala, olio guztia zapore harra daka, eta goen bani joa, piperminakin, piperrautzakin, txorixero eta ogillakin. Bueno, eta hilulen nola hasitzen aizkoran? Bueno, basekia aizela txikilla laugarrena, osea, lehenuotik egon ditu batzuk, askola ja izan diare bai? Beste hirurak? Bai, gero atxile hiriprobatan dare bai, baina bai, aizkoran hasita ere, bai. Ona. Eta, ze txikitan noiz heldu guan aurrenengo aizkora, o nola izan dituen aurrenengo urratzak? Bueno, lehenuotik etxeguk eta pixket ibiliziela eta jakinda da, pixken ere kasaka, ez? Etxien da hola kolpeatzuk eman eta hola hilintxean, baina, afizio zeun dipe, ez? Tarteka pixket ibili eta hola. Eta gero, 18 urte itxego neola, 2009 uste zala. Biko harrian hartin errekio lapustu da ezela ingenun. Euskaldunan tipikua, postua eta erronka eta ez dakizeik, eta hortxe, biko harrian hartien, eta galtzezunko harriek, irabaztezu nahi, lasturren egun pasi epa bertzon. Eta gaina toreatzea. Ibilitxean, eta hola, eta, hortitxi pixket hasi itxian, urtien zibizio mato beste. Aurrena jakin edia, pike hortan zen gertatu guan, zenbat lagun, nola guan historia hori, nola izan guan? Zenbat etzegea, baina, 10 bat hola izango itxian, batzu txingakin, besti zaku ematen. Asko interrak aizoitean kontra, beste auzo baten kontra, o nola guan? Nahaztute itxian, biko harria ezberdin, nahaztute itxian,
eta kasualidadie, beste kuadrian aizkoa nuana, oine aurka biltzeula, ez? Mikel Arreñaga. Bai, Vale. Eta bea ja aizkora munduan gehiago sartuta zitxoni baino, edo... Ez, orduntxe haziguan. Orduntxe ere bai. Izan, apustu hortakota haziguan pixket. Zenek irabazi zian apostu hori? Gu irazinean. Vale. Gu irazinean, da... Eta hola, gero urtien ezizio mato besteo ekeina, baina ikasketak indare nahiko lan, eta 3 bat urte arte hola, ez ginean ez dara hola jarraipen handik eman, ez? Eta gero ja bai ikasketak eta bukote guen. Txemat urte askak iguain ba? Niko oino tamabi. Tamabi. Vale, gaztu ematek. Ondo konserratzea juguta. Ondo. Haundilla txikillagatik ez, haundilla ba iz baino, la letxe. Ondo. Eta zezan bernian, eta orduan hasi izan buru belarria, o nola izan dituan urratzoiek? Bai, hauxe, 3 urtekin hasi itxean, 3. mailan erten, eta 2. maila pasa itxean, ez? Eta gero berriz, 2. maila jokainen urrengo urtean, eta bai Gipuzkoako rankinin eta Euskal Herrikun lehenengo maila pasa itxean, ez? Eta pixket konturatzeako onenan aurka, ez? Eta hola baina, ez, guztua. Gero hor urte batzun poderioz pixket ikasi eta eskarmentu pixket hartu, Eta hor aizkoran egiten zeintzuk ituan nire referentiak, zein familian figatzen izan, o kanpoko ataz figatzen izan gehiago? Bueno, hasi itxean ez eta etxeko zeakin eta hola, familiu gehien bat, ez? Akitea ziguan aizkoran, gero airiporra eta pasago, baina garrutik, Luzien kontrata puztu intzian, ez? Gaitzizena justo handitxik zetorrek, gaina. A ber, kontatu zako hori, Luzian kontra intzialako ditzeate txikillak, a ber, kontatu zako ondo historia. Bai, Luzioan, 1950 hamarkadatan, aizkolai honetako, ez? Eta gaztizela bate 18 urte eta besti 19 euskela, aizkolan apustu jogo ziren, eta handitxik, ez? Gure atxilere zuan oso txikile, baino besti guan kriston izkuan, ez? Ia 2 metro guan, eta handitxik, zetorre bai, gaitzizena. Eta horregatik jarri zitxoten honei txikila eta bestia Luzia. Ahi da, leche. Eta gero, osabare aizkolan da, pentatoloien da, ibiluan baitare, eta haik ere bai, ez? Orduan, nire lehenengo referentiek, etxekuek, ez? Esango nik, Eta gero, entrenatzen Angela Rospiekin ibiltzen dugu baitare, eta ere aizkolai onditxe izin dagoek, ez? Eta, beste referente bat gehiago, ez? Baitare. Bueno, eta hori eta gero, nola etorrituan lehendabiziko mailan eonian aurrenengo txapela, o nun izan nuen lehendabiziko garaipen bat goratzeken hola eharra? Bai, nizan honik 2019ko udan, ez? Gipuzko lehenengo mailako finala irazin unin, pixket, espero gaeko txapel bat izen zala, ez? Espero lanina egitxean, ez? Gotiko hori lortu alizeteko, baina aurkarik eta ere, pixket, nahiko urruti bezala ikuste itxean, ez? Baina, egun boro hirten nuan, neure ondo bilaun itxean, eta lan hau eta eurra eman. Eta hori zaunik aurrenengo txapela hola. Ondo. Eta hostik aurrea, basegia, desente txapela eta desente premio irabazitukela, ez da? Bai. Zenbat txapelazkak ja? Egiz esan... Kontua galdu? Oin hola bote prontuen, hola galdute, ez nik esango zehazki esaten ez, baina, guztire 8 bato. 8 bazkak. Eta horietan zeindek presiatuena? Nik esango nik txapelan aleti, Gipuzko bi txapelak eta lehen urteko txapeketan nagusikoa, xerpako esango nik. Eta gero kopa bezala, txapeli ez dela ematen, urrezko kopa ez, horrek urteko. Hoitxek, hola kutxunenak, 3-4 hoitxek. Hau, horlako jau, hau untxintzako, hau txakurra jango txikik, ikusiko zuen, tita batian. Hemen hasiko izenaek hauek, guain txiki-txiki iten, bale? Labanakin txiki-txikin eta gaztan gainea bota, bale? Bueno, hoi listo, hemen gaztan egin dek, ez da? Bale, ingo zeun pixkak egin jat, porque gero honekin kurruskari pare bat ingo ditugu. Hemen txutziko izkiat. Kusiko zue. Erres eta txugunak. Bale, hoi ondo, oso ondo. Hola txiki, eta gero lauki txikitan, da dena barra bota, bale? Ondo. Bueno, eta apostua, jarraitzaldeka apostuak egiten. Nite aldituko apostua, sali alaiz. Oin arte ez dira baina apostu jokau. Ez izan, ez. Bai, esperientzi politi zen lekela ibizuzik, ez? Baina, momentuz ez teo okasioik zuertau, eta... Etzakak inorregiri erronka botatzeko poderigik, ose? Bueno, ni uste inorre iztio gotare ez, ose? Ni ustea baudela, ez? Guri kontra jo moku eta hor beti da, oso zelotzia, enbor gehiago, enbor gutxio, bestiago beti postua aldatea, ez da? Baina, momentuz ez tek zuertau, eta ikusiko betortu. Tokatzean nian tokatuko, eta listo. Ondo. Bueno, eta... Horretaz gain, hau, ez tekire ogibidia, ez da? Ez.
Zertaz biziei, zertaz dedikatzeaiz bestela, profesionalki? Bueno, nik ingenieritza ikasi naiz, ingenieritza mekanikua, eta, bueno, nik ingeniero ezela jelana ez, eskuitiko enpresa baten, eta ofizina teknikuen, eta... Pentsatzen dut, burnik gintzan hola ibiliko da izor, ezta? O zerrekin, egurrakin, o zerrekin? Ba, burnilekin. Burnilekin. Bai. Eta, bueno, ondo, bai. Gustoa. Bale, ba, ingo deuna da hemen. Patatak botako ditugu gaztara. Oidanak mundu pikatutak akenian beltza. Nila onduko jat, bino artean jungo ditu pikatzen. Venga, nila bana Luzi hartuko jat. Horrela, xe. Eta adibidez, ire ogibidia, gero lehiaketak, entrenamentua, etekit jat, bikotia, nola ematiten bolatanea iristeko? Korrik abilita ez? Korrik abilita. Eta alare nahiko lan, bai. Dana iriste, baina, bueno. Astian zema bier entrenatzen dek? Ba, aztien bosei bat aldiz, ez? Bosei aldiz? Depende ze garai, baina, bueno, nik uste, txapeketa gara jeno, ia egunero, zoze, inberrizetela, ez? Bueno, eta entrenamentu horiek nola kudeatzen ditu? Nola egiten dek? Etzekiat ja edakaken astelen asteazken fiziko, enborra emate jo goztialia, nola programotakak edo nola kudeatzen dek? Bai, gutxi gura bera, astero igueltxu, ez? Aztien, asterdi aldea izkolan entrenamentu bat, azte bukeran beste bat, edo, bueno, ez dela, zibizio ikola baldin bueno, horren arabera, ez? Eta gero, o mendire, fiziku iteko, o bizikleta, o korrika, hola. Eta gero, indarra lantzegotare, gimnasio pixketare, bai, ez? Azte hartien, o azte tarte hortan, baita ere. Ibestela egun biziai, askoitin o baserrian biziaiz? Askoitin, bai. Askoitin biziaiz, herrian. Baina basegiat, baserria bakazuela, ez da? Bai. Nunda kasue baserria zehazki? Urrategi hau zuen. Urrategi hau zuen. Ta zitek, entrenatu baserrian o entrenamentu personal tipon baten ajuteiz o nola iten dek? Baserrian bertan. Antxezeko montaute, bueno, alde batetik aizkolan da entrenatzeko tokila. Bai. Eta gero gimnasio tipoa ariketak eta itiko beste elementu batzuk dare bai, eta bai, bertan moldatzen ok. Gelatin oso golpeatu itetuk, eh? Bai. Txiki, haber, danak atat izkiten iguain bilatzetik anemen. Esku lehun gero. Lehunak guzkia hoitek. Ondo, ordu baserrian iten dek dana. Zein egoten zaigo onduan begirale bezala? Zenek emateik horre gurra o gehatu arazin berdile? Normalien eurre. Eurre emateie? Bai. Despistatu ite alaiz, oze? Baina, askotan gehatzeko gure bai, eta neki eta hola, baina ez, bueno, Aike, gero Angela Rospire bai, gero Jose Maire bai, ez dela ontzai bat, asko lontzitena, eta, bueno, iruren artien, moldatzei, ni astintzeko bai. Ondo, eta gero baserriko lanak eta tokatzen zaizkikitiare bai, baserrin zedakazu, animali, baratza, frutalak zedakazue? Tanetik bizket ez, animaliek eta bai, eta gero batzatare bai ez. Gero hoxe, kirolatik eta lanatik itare, beti ez gai iristen ez, lan hoianak egitea, baina, bueno, zaiatzea tarteka Zuaitzi gelditzaldek, baserri gueltan zuaitzi tente gelditzaldek. Bai. Bueno, hemen txe, ebetu, hau nahiko loditu zaigu, ingo deuna da ura gehiagota, egosten jarraitzeko. Ingo deuna da hemen beste, ni uste litro erdi bat errez hartuko dula honek, beste 15-20 minutuan egosten jarraitzeko. Hemen txedakau, bakailuan tripaki txikituta eta gazta, patata botako jo, arrautza, eta geho mamila, eta bolatxoak ingo izkiau pregitzeko. Eta hemen, ikusi ezue, batzu isopa ia listo dakau, eta geho inberdiuna da, arrautza berta bota, baina jungo geha erreporte bat ikustea bitartian. Ados? Zehazki jungo gaitu tatapaz gastrotekara, eta ikusiko zue, euskal migak prestatu izkiua. Ea zetopatzen da, guazen bertara. Euron Joseba, aspaldiko, zen muzaude. Bueno, ongietorri tatapaz gastrotekara. Nire izena Adur da. Gure restauranteko sukaldaria. Eta gaurkoan prepatuko du beste nolako plater berezia. Bueno memori pixkat freskatzeko. 2019an ideke denuen gure taberna polita. Izena, nire neskaren ez izena, tata da. Eta tapaz, berez tapaz pintxoa bezala, gaztelainaz, hori biok sartuta eta hitz batian sartuta, tatapaz jaio zan. Nun jaio zan? Brasilen, ja. Ideia edukagun, ja guk biok restaurante bat irikitzeko. Gure taberna desberdina da, Hondarribiko desberdinenetakoa. Plater desberdinak,
nundikan ekatzen dugu plater horiek? Ba, gure bidaiatikan, gure esperientzitikan. Takoak mexikarrak, kibea libanesa, humusa, bokadillo desberdinak. Mainon, beti, esastu gabe, guk nun gauden txuleta, ontxo gozoak, bakailaua bere saltzan edo bere berdurekin onduan, hondarribiko produktuak erabiltzen, bere boladetan, tomateak eta olako produktu freskoak ere bai erabiltzen ditugu. Badaude horra bi plater hola neko bereziak eta pilo bat saltzen ditula. Bada olagarroa. Olagarroa egosten dugu urik gabe. Kasuelan sartu, ondo tapatu eta egosi bere urakin. Bigundu egiten da eta zaporea mantentzen da baino pilo bat. Eta bigarren platerra deitzen du hot pork. Dakagu iberiar aragi pusketa bat, egosten dugu pastrami bezala, eta gero azkenean bokadillo antzeko bat prepatzen dugu, bere letxugarekin, txutnei pikillo saltza batekin, eta neko espeziatua desberdina. Tatapaz berez taberna ez da oso ondia, baina kanpoan dakagu kriston tokia. 3 terraz dazkagu desberdinak. Kallejoi polita bat, udaran primerakoa. Freskotasuna, aizia eta pikoteo xarmanta egiteko moduan. Gero plaza dakagu, nire atzean plaza. Hemen, jendea ja eserita gozo-gozo familiarekin, lagunekin, bazkaldu afaldu, baino lasaitasunarekin. Eta gero, toki desberdina. Gehien gustatzaion tokia, terraza del amor, terraze del amor ditu nion, bain dela 4 urte. Tokia bere xarmantarekin, iturria dago, pizten dugu, arraia batzu dago, putzu barekin, berezia. Beno, ez naiz gehiago liatuko, bestela hemen ordu pilo berdutu dana esplikatzeko. Así que, guain, guaz, zugaldera, errezeta gozo-gozo bat prepatzera. Eta gaur prepatuko dugu tatapaz arrautza, euskal migekin. Azteko patata, baratxuria eta esnekia egozingo ditugu, krema fina bat egiteko eta gero sifoian sartuko dugu. Botako izuet nundikan agertu zen plater polita hau. Lehen urtean punginen Kroazira, gobiatu iziguten Teiz Mediterranean hango evento bat, eta Osakai geneukagunak ziren bakarrekan Espainiako produktuak. Orduan sortu zen plater bat prepatzeko, eta hango jendeari asko gustatu zizaion. Eta orduan handikan sortu zen ideia aurtengo kartan sartzea, barruaino. Bestaletikan, pankoakin segituko dugu. Txistorra, piper hautsa gozoa eta piper hautsa pikantea. Eta hori dana salteatu ingo dugu gure euskal migak egiteko. Kontatu gizuet, nundikan ezagutu nire neska polita brasildarra, samba, tiki-triki, area junitzen ni brasildarra, hoen dala ez dakit, 10-11 urte junitzen. Eta han, behiratu nituen hor restaurante politxak ikasteko, ez da? Lehenengo restaurantean mani, guain dakala Michelin izar bat, eta han pasan dituen 35 egun, sukaldean, eta gero dom ja ezagunagoa da, haundigoa da, mundu osoan ezaguna da, bera daka 2 izar Michelina. Eta lehenengo astean ja tak topatu ginen. Gozaltzen genuela, hasi ginen hitz egiten. Gau hortan parranda ingenuen, eta nazio el amor. Eta holaxen, bukatzen dugu, agur esateko momentua. Joseba, eago bilatzen diazun berriro platera juteko. Eta, haber ikusti zaitugun, hemen gure tatapaz gaztotekan. Venga, agur! Adur, artista hutzaiz, onaiz, kontua kontatzen, eta nola ez kosinatzen, artista hutzaiz. Eta gogatuko ez nahu, hemen nola egon itzan da, arki pasagenian. Bakik aurtenena egenian, gonbidatuta hola, gu hemen nengo gaituk. Bueno, lagun, bezarka da hondi bat, eta gurean jarraitu berdeu. Hemen txedakau, gazta, tripakik bakailuena txikituta, botako jok patataia egosita dakaula, eta arrautza botako jok. Osua bota barroa, bale? Bota jok, eta ejungo aiz, sardezkakin, hemen sardezka batekin, dana hola zanpatzen, bale? Papilla antzeko bat inbilardeko, bale? Eta kio, harto irina botako zio, loditasun bat topatu arte, bolatxo gani izatea. Peuta ez gelditzia, bale? Orduan patatita dana txikiu, da... Guantxi hola dana txikiu, behitu, sakonin erdila botako jok, erdila hola.
eta gero ingo ziunak berbai gehiago botako ziu. Bale? Venga, ire kontu, botako ziunak gatza pixkate bai. Nola patata gatza berri zateik desente, gatza pixka botako ziu, eta listo. Hemen dakauna da, batzui sopa, behitu zeitxura hartzen nahi da hau. Ai, ama. Hemen ingo deuna da, azkenengo 5 minutuan bi arrautza bota eskaldatzeko. Eta gero nahi gustatzen zaitena da, hemen batzutan nola ogillak puztu iteituk, eta ogi puzka ondigilak gelditzeituk. Beste batzuk egiten duen, barilla sartu, buelta ehar batzuk eman, eta papilla bezala gelditzek. Baina ni ingoiat ez alde batekoa ez bestekoa. Barilla sartuko ziou, golpe batzuk emango izkiou, baina ez dana papilla ingo. Pusketa batzu topatzia, bale? Ordu nola emango jo, golpe batzuk, horrela xe, eta ni uste golpetxo hauekin, a ber, nahikoa, hola, topatzia gauza pusketa batzu, baino ez pusketa hundiak eta dana papillarez. Erdibideko bat. Bale, hau, listo dakau, prest, beste irekin bat eman, eta gero, azkenengo 5 minutuan, arrautza botatzeko, eta hemen ingoitu kurruskariak esan deuna gaztana. Bizak hau zerresa, Julen. Gazta, raiatuta zekau, iten diaunak, hemen tontortxo bat jarri, horrela xe, eta hemen beste bat. Eta bi kurruskari ingoizkia gola. Hau berdekenaek, zua, nahiko forte jarri, erdibidia baino pixka gehiago, eta utzi hola lasai. Kurruskari gelditu arte, bale? Bale, hoi listo, eta hoi itekenian, bolitak ingoizki hau. Zer ikusten nahiko biuna, no? Bota gehiago irina, venga. Eta hoi garrapatzen baik, bestia bai botako zio. Bale, hoi listo, hau martxan, eta hau ere bai. Bueno, eta udazkena orduan, ze musetorre, basekia laizter bakazuela erronka potolo bat, ez da? Bai, datorren ostegunien. Datorren ostegunien, nun izangoa? Etxebarrin. Etxebarrin, bale? Bizkai alden orduan. Hori da. Eta, nola zio panorama, nola ikusteaiz? Urrezko aizkora baino beto, antzeko, ze gertatukoek? Zoze aurreatzea limakak, Bueno, entrenamentu dagokin ez da, entrenamentu politien itxeatez, eta alde hortatik nahiko guztua. Kontun hartute finalien Mikel Arreña eta Iker Bizentere tartin ditukela, erreza ez tegizengo, baina, bueno, zaiego batu. Erreza ez ditukiko, Zaiego batu. Onda. Eta, orduan, lehiaketa hontan, zeukiko zu, zein izangoa erronka? Bueno, izango lehenengo zene kolpe gutxiotan berrota osontzagoa moztu. Berrota osontzagoa, bale? Gero beste berrota osontzagoa terlojuz kontra. Bale? Gero zutik beste kanardiko bat. Bale, hau zede, modalidade berrin bat? Ez haudek, bai urrezko aizkoran eta banaka, binaka, beste txapeketatan finaletan da ibilitakuek, udan jokatzea hau liga bat. Eta liga hortan puntuazio handina jasotako lau aizkolain hartin, finala. Eta orduan lana nahiko potolu izetek, ez? Eta hau esaten ez, kanardikoa zuti gero, gero oindiko bat inguruko eur bat, baita ere erlojuz kontra, etzandakue, hau? Eta gero beste lan bat, igual gogorrenetako edana, eta denbora desente galtzeko arrisko duteana, zutik eta etzanda jarraien, ez? Eta berrota osontzako bat zuti moztei hau, eta gero jarraien kanardiku etzanda. Ze polita, ez da? Eta gero azkenik, beste 6 bor, segidan, etzanda. Ope, arra erronka, Bai. Ama, zenbat kide ongo zeate lehiaketa hortan? Hor, lau. Lau? Lau finalista. Lau finalista. Eta, Vale. Ikusi aldekau? Bai, listo. Gazta? Listo. Hora utziko dugu guain ostutzen, baster batian, eta ostutzenian, guain emateu iregiten dago, baina ostutzenian gogortuko eta kurruskari geldituko zaigu, bale? Hemen txedakau, prest. Hau ze, flaxe... A ber, ingo jauneek, topatu. Itxura garrazeka, guain gauzat ingoek. Irin pixkat hartukeko eskutan, bale? Iten deko zardezka ingo goia, txiki bat emangoit, eta ingo jauneek, triki. Eta listo zezgau pregitzeko, bale? Venga, hola xingo jau, oli joa temperatura hartuik, ezin hobe. Ingo ziunadek, pixkat energia gehiago eman, hola xe, eta hemen ja arrautza botako ditugu. Bagoaz. Oio, mozi, txura hartu duen honek. Venga, vuelta. Eta ingo deuna da, arrautza bat baster batian, Julen entzako eta bestian entzako. Txak, eta txak. Bale, hau bota 5 minutu falta dianean,
Guge etxen iten deuna da arrautza gota eta askotan bari jakin rarrarra golpe bat eman, da ere bai puskatuta, utzi. Ikez, batzu sopaita aldek etxean. Bueno, besti amak egitei, baino ez holaxe, puskauta. Bai, puskauta guke, bai. Baina, bueno, gaur besta berezia, eta hola osoikan utziko dugu, puskauta lehon dongo zan. Eta gero nik gaur bote jotena, tomatia, ni etxin gutxitan botatzen jo tomatia. Iten de bakarrikan inden piper minaki, piper hautza, ogila eta barroa. Vale, bilen hartu ningo iski bola txauek. Venga, nire lagunduko ipizkat eskua segindu, horrela hartu, eta bagoaz, aurreaka. Bueno, eta dieta esangoit, dieta hemen aiskolari desente pasaituk. Eta bikin txundituta garen duan. Batek Donato Larretxean esan txitxigun zego saltze zilan, pontxia, eta arek sartze zitxon ardua, azukria, gorringuak... Bueno, nire ustea sartze zitxola, gaur egun sartze zilaun danak kirolarion bat izateko, ez da? Ba, ez sartzeko esan dago dana, ez? Oitxe mehiko esatikena ez hartu, oitxe sartze zilen, eta egun dugu markak itezizkien gaina. Eta geho nuan ebai hemen izeta, Andoni, eta arek esan zitxigun zego saltze zilan, eta nik biegunien ez dira jaten hori. Ai, ama, kilo erdiko gazta freskua, anakarduak, proteinak, esnia, sanguitxa, narrautza. Bueno, etxekia zema gauz esan zizkian eman Andoni esan dira, bala, hori zer deke, azte buruko bazkai guztik, o... Inola kudeatzituk, a ber, hirugarren askolaiak zego zaiteitun, a ber zesateigun. Bueno, danetik ez, bai saiatzea gehala garbi jaten ez, eta txapeketak eta gertu diela, oindik eta garbio ez, eta nik uste Hori dietista batekin itek edo ire kontuitek, o nola itendek? Bueno, hasiera baten bai kontsulta bat oeste egin niala, eta bueno, gero behin pauta batzuk izen da, oiek jarraitu eta aurrea. Bai. Vale. Baina ez gozaltzeko, nola aztek eguna? Bueno, kafes neato hola ez, eta gero tosta bat ez. Olitxukin, mantekilla pixket hola. Egunero berdina gozaltze alde? Bueno, gero bai txapeketako egunetan eta entrenamentu fuerteik eta inberdien egunetan da, saiatzea gala, jateko gehiago sartzen ez, eta karbohidratu proteina segun nolako egune daukeun aurretik ez, goizin entrena berdan, iluntzin entrena berdan, eta zer mateio, lekalea asko mateio, barazki asko jatek, aragilia, oilaskua, zerregi mateio gehiena? Bueno, danetik ez, bai lekalik eta ere sartzen saiatzea gala, eta berduri eta barazkizek eta hola, egunero ez, egunero esango nik, bai, eta gero arroza eta holakuk eta ere, bai ez, kontun hartute rekuperatzeko eta ere, ona ala, baita ere. Ondo, zer danetik ane mateio gordun. Berdan bezala, pulamentuakin, ondo, badakak zauzetzaikela gustatzen zatek, gorroto jat. Ez. Dana barroa? Bai, dana barroa ez. Badaitupi. Ondo. Ikusi alde ze bola xelebre prestatu dituken, Bai, ikin dituk, hasiratikan. Haundixe marra igual, ez? Igual dik, horiek goxu, Venga, horiek listo, abonea, eta banitxea plateran bila plateraratzeko. Ondo aiaiz, triskantzan montatzen aiaiz, baina indakuak triskanta montatzei, inga beste montatzen, Hoi garbiziok. Eurra mostezunean ea, raliatzen zuen, plazan, Gero are garbitzen. Beitu, tak. Hemen, arrautza, jarriko deu, hola, erdit jan, batzu sopa buelta guzti jan, erratea zaigu gaur guane bai. Nia! Holako jana gustatzen ziten nahi. Jati edo denak, eguneroko mokuak. Vale, bat, listo. Hau kanpora. Eta horre berduna da, berde pixkat. Hortik aurrea, indazekau. Bueno, eta esan dakua, ordun, urrengo asteako txitxaren noiz hasiko zaizkik. Aurreko egunean haste zaizkik txitxarek, edo egunan bertan, o normal jute izplaza? Aurrenengo egunin, hola txapeketa garrantzitsutan da hola igual egun batzuk lehenu otare bai, baina aurrenengo egunin ezagunik ez, iluntze aldea eta ja hola gauzek eta prestatzen da hola zita egun da hola. Baset horrek, ja, ez da? Bai. Ondo. Eta ondo kudeatzituk txitxare horiek, ose? Bueno, bolak, ez? Bolak izetik ez? Gero igual eure nola aurkitzea izen fizikoki eta hola, baita ere erain iteik ez? Eta baina, bueno, momentuz nahiko ondo kudeatze hola esaneko jau. Ondo. Ikusi ze gazte indi jaune gara. Beitu hemen jarriko jau lagungarri bezala 3-4 bolatxo, boste venga, hemen gazta sartuta, eta nola ez, kolore pixat emateko, berdia. Hemen dakau, batzu sopa,
Hola, alta kozina, indio, alta Ei, kozina. ei. Batzu sopai, eman zio ikutu beharra. Bueno, azteko eta behin, bota posteko, ez ziokuite ikan, lasai. Esku hotxekin labaztia. Basai jarraitu goxatzen, minik hartu gabe ibili, eta gu hemen jarraituko jo, kosinatzen. Zailo gehiu eta eskazberi. Txikilla laugarrena, ni bosgarrena. Agur, lagunak. Aio.